Eu, Gabon, Apa, Gabon. Gabon, zeixak. zatezua. Bueno, hasi horretik gauzat esan gizuet. Nik normalin Spotify nahi txetxiat, elkarrizketa berritxaten grupun kantuk. Claro, Spotify disko bakarra daukezu, ez? Bai. Claro, da gau oin ikusi ditxion bi bideoklipa ditu zuen bigarren disko guk. Bi honek izan dira adelanto bigarren lanak. Mhm, Osa, Spotin dakuna lehengoa, 19 diskoa tiokan. Oidek. Claro, nik hau aitzeken euskean da, hostia, guapo ziok, Leleo diskue pixketatxuia da, gustau zite baino, hostia, temazo, temazo, bi temazo. Nik usteot, igarriko, ala, saltua lehengotik bigarneo, igarriko, zan, zeo bintzet, ez? Aurra, pues, bai, tanto, fangoa komenteien, baina, bai, guri aldetik, komposak eta komponiteko eran, o, zeoz, eta, sobre todo, produkzioa, nik usteot. Bai. Salto... Bai, nik usteot dos salto importante bat inula, eta horita, jazta, oin urteten da, Hogeta zazpixia, ni jontan utengo ja bigarren diskoa ja kaleatuko eta jazta, ja ilusioak ja. Hori, hain promua. Bai, aputxa, ja, lehenengo. Oidek. Txiketa azteko, eskagu izu zeuen burua aurkezteko, nundi zatozten, zuen taldie zein dan, beste proiektu batzuten egon baldin mazeat ere. Zeu esan zuen. Vale, guga Peio eta ni hasie, Brokeneko gitarristak, bi gitarriste dakoak, 3 gaur egun. Eta hori eta geho ja ni pertsonalki, proiektuak ez bakarrik Brokeneko gitarrista mura nabil, nahikoa eta sobra. Eta gero iriak. Bueno, ni be gaur etorri nauk hemen propagandi egin apur bat, hau dugu beste taldia guna, hola, metal hardcore apurtxo bat estilo hortan. Brokeneko kantantia Itorratxa eta ni, kasu honetan ga baita talde hortakoak, gitarra eta hotxak. Eta bestela be, xierrek esan dugu moan, Brokeneko gitarristia, irutako bat. Bai. Bestia, bueno, lanian xauk, hasi burro baten. Eharra izango ban, 3 batea, ze hostia, Euskal Herri mailan momentu honetan etxe egaten aldin talde asko 3 gitarristakin. Ez? Gai, ez? Ez da, ez gupestu, ni bentzat ez du esauketan. Este gozo gauzo ikua. Ja, igual, komposizio atalin sartzeko aprobetxeko eta ze hau, komposatzeko ordun 3 gitarra zeatik. Puta. Bueno, eske, hiru gitarran asuntua, osea, geixen badator, osea, etzan izan, komposaileko biharratik, etzan urten, hostia, musika, diferente, beste era batea lan haituko, hirugarren gitarra baten, biharra alde hortatik etzan izan zen, zati, karo, komentak egiten, ez, Brokenen, historizian, digamos, gure zean, tokausan, justo izan zen, lehengo diskua grabaiten hasi aurretik, eta justo lehengo diskua arrangaiten grabaiten azteko eta lehengo kontzertuak eta muten hasi ginean, justo nahi tokautxatien, lan kontuen gatik, urte bete kanpoan, Mexiko ninen. Justo tokautxatien, horren arrankada, urte bete kanpo, ordein ni urte bete kale. Eta orduan, Josu Pana, esauketan garen eta harreman ateukagun, eta orduan izan zen, favore moan hostia, Pana, ez da ditu, suplente, bigar, beste gitarrista mura sartu, eta gero, zuek, ni baino eta gitzue, baina gero danok taldekidok oso guztua behagin, eta azkenian, geixak. Bai. Eta hori, eta gero nia torten, bueltan nator, 2008an, justo pandemiakin batea, eta jazta, eta iruro gehatu ginen. Eta bueno, eta ja hirugarren elementu idakula, igual bestin batzutan, eta sobeto bigarren diskuan, saiatu txispak etaraten, eta ez da, hirugarren jaki hirugan, eta oso guztua gauzen, hostia, hirugarren gitarra hori ez esplotau, eta... Bai, igual, etzala izan, komposizio, esaten zen moan, guazen komponitera
ostras, biharrako hirugarren gitarra batena. Goiaz, ez? hostia, venga, hirugarren gitarra bat, zati guraxu meloixa eta dos voces, eta hirugarren haien ez dakize, zaolako txarrero eta hori izan behar niuzten, adibidez, Iron Maidenen kasu edekola okurtzu ziteken bat, hiru gitarra eta, zein Iron Maidenen hiru gitarra aprobetxatze txibe, batek basie, da beste bi, melodi ezberdinei jokatzen, ez? Galdetzen nien bat jaiguel alde hortatik jode usten, o baino ikustea ez. Ez guon ja zela irugaren, bai saiatuga alde hori gehitxua esplotaien eta diskuan badauz, eta lehenengo diskuan behongo dira, igual momentu atutan hiru gitarra entzuten, esatuzuna, base ritmikoa joten, eta gero beste bi, harmonixak eta bi hautzeta hien. Zoin, bentaja hori dakuna da, hoi zuzeneako be, direktuako be, jazta, hiru gitarra horreik dauz, eta nik usto, bentze beste zea badala, ez? Zuzeneako be... Askotan be, guztaitxako, ez? Bi ahotzeta ikia, geho gehiagoetan da oso, bueno, ja, gitarra ritmikoa bajuakin batea fango zana, kurtsa da, potentzia hori emuten txau. Eta hain momentu honetan hola duen fokeuta proiektua. Eta hemen, Euskal Elberez, betzean hiru. Elberez hiru dira, bai, Oin ez dakil, lehen hau bintzat, bai? Itxeixut. Espalditxuan etxu dut. Azkenengo aldiz ikusi nire bintzat, oinatien, hiru... Niko izo dakot, hiru ziala. Elberez hori buruan dakot, areipe hiru zian. Zian odia. Bai. Etiketan mundu hontan nola etiketauko zenugete zuen taldia? Ze estilokin identifikatzea uste asko? Bueno, metalcore, ez? Metalcore. Como norma general, bai. Trash toke batzuk bai igual, lehenengo diskoan. Riff batzuk. Batez, baterixia izaten dok, ez? Hola, rollo trash... Olako trisilloak ireta batutan baxaok. Hostia, eman ez dut momentu txiki bat, dago txiki bat ditu eze pasatzen nahi da. Ahora, hazu bat ez oso justu. Vale, oin esplikatzen eze pasau dan. A ver, kontudek, etxaia Twitchek nola funtzionatzea egon badaki usten. Twitchen zio aukera bat, dekela suskribitzekoe. Basikamente, nahi dirue mateo era bat. Orduan, tipoak laun bat suskribidudek, eta nik permisio bezala, jotaken solue jotzeiat. Orduan, horregatik hartu behar zeneak gitarri eta namoztu. Hori garratzoie, beste berriz gertatze baldima, bueno, sentitzea zuegatik, baina nahi diru bantzirek eta, hori ondo zion. Lase. Vale. Eta punteo idoken bilartia gube gusta, así que... Txarrena ez ustela zue gaitzen, soinue, zeatik pasaute, riperretik pasaute, baina, bueno. Telefono... Hori, zue gaitze uste linea direktu bezala. Hori, txartelea sartzen nahi dan, amplifikazioa gabe. Eta ez zuten egitxean. Hori, etiketa egin. Etiketa, metalcore, atrás, zeakin. Hori da, bateixa bezauzu trash tokia gakola, eta gero nik behusteot. Hola, ritmo traseroa basatzak. Bai, eta gero gitarra, nik usteot, bestea, hori fangoga nik usteot sartzen, elkarri zitan ziar sakona, baina ez da nik bizi izan dutelako, baina ez, ariketa bat alda izan, gura hauenak iteko, hartzen duzu bale emeretze oin disko barrixa, eta gitarrak iteko eramen nik uste dut asko egarten dela ze zati dian, zeintzuk dian geixau nik landutakoak, eta zeintzuk geixau, ez? Bai, arrita. Nik uste dut agula bixo gozo... Bai. Era... Vale. Ez da, diferentia bakoitza dakolan oso... Ni naiz, nik jo nema otra cosa, ni naiz metalcore, 2000 da bost, puro idu, eta hortik naiz urteten, eta jazta, eta kuadrikulau, eta dain no me saques, eta esatik ez da gehi.
Eta zuria ja da, beste rolloa ja más vanguardista, ni gustot. Bai. Vanguardista o ez dakit, diferentia, ja. Moderno, metal modernoa Riffeño, ez, igual. beti melodizatxu horreikin... Ba, ni ikusiko gero, baina hori. Ni dana, tipiko riff de metalcore, tal balin basartu bi ahotzeta eta este eta... A 180 de Bai, BPM. hori da, 180... Eta... Bai. Vale. Orduan, konposatzeko erieatik pixket sakontzen hazitea. Etxetik ematen uste ideiak da ero lokalin landu, ala lokaleo improvisazioetatik atatzeke uste kantu geho ideiak. Hasi gintzuan ez, eltzian hemen, bueno, lokaletako ensaiotan. Osea, ensaiotiko lokaletan gaketan ginen. Eta hasieran baizuan ez, ba igual Gubixok eta Aitor abesla isa. Gurekin, ba, bueno. Aitorten ginen eta Torri eta venga. Orduan baizala, improvisau, ostia, honik ideia hau dako, baina ideia bat oalan oso, puli baik, hartu eta venga, pipa, pa. Eta bale, ese leyendo soy, ostia, bolan, ala, pitos y flautas, eta ostia, orduak sartzen fan, eta egun batzutan, hemendik guztu aurtetek ginen, bestatutan, venga. Eta igual, ez, hemendik zehose sortzen zen, eta gero bakoitzak etxian jarraipen bat emutetan, ez? Como que, hostia, beitu honen jarraipena hau guztautxatan, eta... Lokale atorten ginen, toia, mankomunian jarri, o... Eta udana apurua zuen baita, grupua existitzen zen, baina handio kontzertuak eta CD eta ez. Oizan, hasieran ez, hori, bitu, juntauga, zatik hasiera baten juntau ginen, Unai, bajistia, Gorka bateristia, eta ni, hiru ginen. Eta hasieran esan gehen, en plan, hostia, bengo power trio ez daitzu, hiru, igual, en plan, rollo, ez da, sureño, gitarra bat, bajo bat, eta bateixia. Eta ber, hortik aherke surge, eta, ya seidan echamos mano de, Pello beste bigarren gitarristea, eta gero Aitor, ronkuak eta iteko. Eta orduan, hasi ginen hori. Hasiera zen, Pello gizaten moan, juntaien Gubixok, eta Aitor behai etorten zuen hasieratan, eta iruro, hori, hemen orduak sartzen, eta gero gu behia ikasten fanginan, ez nik uste ja taldeanako danak igual ingula, azten za, tipiko ez, laguna ginen egin barriketan, suabe ikasten, eta gero eta hobeketan, gero ikasi esautu geben el fokurrite hau, tarjeta de sonido nahi sesian, zateko orduan baizala etorri, eta hemen lokalian jo, memoriza. Ni akordein hau, fangitzuanian erostea, fangitzuanian txirula. Bixo batea txirula, nan. Focusrite erostea. Akordein hau, erosi eta hasieran esan jola, puta mierda, kriston pastia gaztauzuat, eta etxu bat ulerketan, etxe zela xeak. Sedok midi, Señal de midi, sedok midi. Eta dia de hoy, esan dizuat, eixuaten erosketa honena, tio. Dani behor botaxua. Muntxoken erabilera dana. Hor botaxu orduak, Ze etxe uste grabau, en plan, ideiak eta lokalin erten orduko un ordena hor eta grabau. Bueno, eta igual ja fokurrite honi dakunetik igual ja diferentia. Ja norbea etxian ikendu. Igual Pello azten da, hori altzalde baten lo que sea, bea denpoiak honen azten da etxian, eta ja directamente, ez tema bat, baina ja plan, ja zehoz askoatik elaboraua, zate ja azten naiz, ja bi gitarrak dira, zate dozu derrepente graiozu bi gitarra, iru, baterixa sartzen zatzu de fondo. Ja. Ja beste itxura. Eta ja lokalea, ja mobietik, ez daitzu WhatsAppea, grupua, bialketan zu, hostia, bauta hau dakot. Eta ja, entzuten dozuna beste gauza, bada, ja ez da asera muko, hemen aquí, los carrozas, de... Mitiko, zea, Guitar Pro olakotan igual etxe zen duten baita? Ja, hostia, hasiera eta meniak oraiena ez, Guitar Pro, 8 bits. 8 bits, ez ezaguna. Ez ezaguna hau, hasiera aten nukan izena 8 bits, gure artean entendik 8 bits, zatik hasieran Guitar Pro grabau zengen, ez? Idatzi tablaturia, eta gero entzuten zen, 8 bits, ozela esatentzako formatua, Oso guarra izate, bai. En plan rollo, hori, Super Mario, videojuego de los 80, holako zeak de Game Boy, eta, hostia, eto lan mobietik bialdu, eta holako etxe, eta Guitar Pro. Ikustia be, kantu horrek, denpori esaukela, Espaldisa niñakoa.
Bueno, gero beti evoluzioa egiten dago, nik uste dut. Bai, eta... Bai, nik uste dut, danetan azkenean iguala da, ez? Lo tipiko hor gaketan da en el cajón de... Bai. Eta ero, de repentian ekartzen duzu atzea be, eta hostia, baina beste vuelta bat emunten zatzu, eta igual asean sukatzen enfokautaz zebate, eta igual totalmente beste gauza diferente duten da. Eta oin hori, eta bigarren diskoak izan da geixenak, ezi pandemia asko norbeak etxean landuta. Bai, eski ja, kasi... Bai, azkenean dok etxian jarri, ez, jarteza... Hostia, nik estruktura ekartzen du, estrofa, estribillo, estrofa, ez da gize hemen igual breakdown bat, subin bat, tipiko puente, no seke, falta dok, eta ja, lokalea gatoz, falta xeat hemen, un preestribillo, breakdown, o hemen zeo falta, hemen aurre jenaiteko. Eta ja, zatoz askoetik gize, apiñona, machete, o... Bai, apur bat, ez, lehenengo basia moan itxixu. Bai. Eta gero, igual presenta egin dozu estruktura bat, ez, eta askotan, Pepu eta Atxai bai guztaren txako. Hostia, dauenetan ez, baina, aldaketan buago honekin, eta beti goten dugu beste estrukturak eta. Por bat, azkenean beste batzun iritzixakin, eta... Bai. Vale. Normalin batxe galdetu hori hemen, lehenengo harmonixe ala melodixe. Zuen kasun, nola, ahotsak melodia asko ez dauken, beste erabatea galdetu gaiat. Leheneo rifeue ala horrue? Lehengo rifa. Beti, sin duda. Beti, eta gero ja letrak eta horrua, ez? Bai, ez. Alde hortatik, beti igual indu, beti igual funtziona du. Lehengo gitarrak, igual dozku, ni bentzat ez dut eta pentsaien hemen ahotza hola ningu, holaxe ningu nik gitarria eta a muerte gitarria. Eta gero ja, hau dako, hostia, guapo sonaien da, oso zea, eta gero ja, estruktura aldetik eta gero jamen, hori, ja, sartzen dira Aitor eta Unai bajistia bi ahotzak, eta hori eurak azten dira ja, borren gainean, o melodixak, edo ahotzan zelain, o estrukturi aldaketan, zatik ahotzan dako no kuadra, o... Eta gero bateixia gorka igual hor putada geixo da, zati ja zela ekarten duen, etxetik grabauta, bateixia bat egin de fondo, naizta hori, digitala, ja, zea izan, guk ja etxetik hartzen du ja, bateixia eta nila bentzetik ez figura hori, hemen bateixia holando ja, eta igual gorkak ez da gura holan joten da beste, da, raro egin da, ez, baina... Ez que azkenean, gitarrak, grabaitu duzu gitarrak, kapelo, ez? Bi gitarra, panea egin duzu, guai zona egin dago. Baina hori bialdu, o grupoa bialketia, bateixa batekin, en plan, nik hola guraxuat, eta doble... Bateixoko hor dokela bere. Bateixa de fondo, doble pedala hor, sartzen duk eta ja beste zaba da. Eta gero egixadok, azkenean horre be, como que itxi jexokela. Baldintzatu, oiotzu, pentsaien dut. Gero nipe askotan, eta igual horbe, fallua, gero igual, askotan iken dut, igual, riff batakot, riff motz zea bat. Eta, etxixat, 160, 180, vale. Klakete hau dut. Kargaien zuat, askotan, hori, molde bat, bateixa bat, de fondo, eta horren gainean improvise egin noia, eta gero azkenian, bateixa, ez dute kargaien bat, normalian, ritmo diferentia. Lupa hauetako bat, ez? Baina ez denpoan nian iguala ez, igual, askotan, tipiko YouTube esaten duzu metal drum, 180, o metalcore, o topaien duzu el más flipau que haya, de 180 o de... 200. De lo que sea. 280. Ez, eta horren gainen azten zata, gero, hostia, nahi askotan gero igual horrek influentzia, oia, hostia, igual de repente hemen bateiz aldaketa, eta pum, a medio tiempo, ez da ditut, horren, ja rifa be, hortik no, ja. Osa, estrukturia ja, como que, inja mutu otzu eta horren gainean, improvisa egin zu, ja, eski, igual hori be, ez da, oinarte bintzat nahi funtziona oinozta, eta... Eta, sortzeako ordun, zuek teori musikali bak, usta? Nik ez. Gutxitxo. Orduan sortze ustena belarriz edo sentimentu sortze uste, ez? En plan, este gauze bat, remeditaute hemen hau ingoiat, ez? En plan,
Hori ikizan degen nahi base bat jarri baterixena improvisatzen jun, eta Bai, dartetxe hori da. egin, ez? Ez, nik base teoriko oso gutxe. Nik klaseak eginen hemen irakasle partikular batekin ni baita, ez, igualakin Josetokin. Bai, Joseba egin. Bai, irakasle igual eukik eben, desberdinetan, ez gebela koinzidiu en el tiempo, baina nik Josetokin ingo neben, ez dakit, 2 urte igual. Nik alako txe, 2 urte hemen irakasle bai partikularrakin, eta horan ikasi nebe, orduan ikasin gitarria joten, zehose, hasi hor apurtza solturia, akorden batzuk, bate hori musikala, hori, sokak zela zian, estandanean milarre solsimi, zesan tono bat, semitono bat, notak hori akorde, eskalak, eta lau akorde. Eta hori, apurtza solturi hartzen, zesan pikina, zesan pua manejo hori, soltura hori, eskerrekuakin koordinaien, eta hori, eta 2 urte lan ninen, eta lo justu, 16 urte neukan, 16-17, alako bat. Eta oin, hemendik urte batzuta, zehoz beste eratea planteio zua, ostia, gani oin hori adibidez, jan ezelak horreien asko, faltan bota den dut. Oin mal, ostia, eskalak zela zian, eskala este maior, menor, ez da ditzu, Bonik oin, igual asko jendo, baina ez da gitena da, zetan nabien, baina aki jostia, honek eskalako parte dira, eta eskalako honek joten baliman nabil, va a sonar bien. Baina zetan nabien exactamente ez dakit. Eta orduan, ni behintzet hori lo basiko, gero kinjak, oktabak, eta para de kontar, ni oso basiko. Nik hor igual 3 urte edo inoan, zehose gehitxu hau, eta bai akorde naiz, emongo dela musika teorisa ia zehose gehitxu hau, ez? Eskalak zela zian, akordiak nundik urtete zian, ez? Eta tonalidade desberdinetan zela sortzen zian, eta apur bat olako, baina geho ia dana astuta, Eta gaur egun zuk esatez moan, igual faltan bota baino gehiago da zehose reinteresa bitxostena, ez? Ba igual, interneten beti, YouTubeen beti nabil olako goza behiketan. Eta beti da horra, jotak guztua ikasiko neben. Ni baino gehiotan pentsatu, eske atzabe, klase eta punta berriz behartu, zatik, 16 urtekin igual zoiak, gitarrik, ikastea ez da gitzu 4 egunetan urte mina izemen, jote, ez da gitzu, hostia, eta gero, asira mentze, los inicios cuestan, eta hori, eta asiran igual, txoke, zati lehengo lau aztia, botaten za, ni zetako guroti jakitea hau mi bat dala, zini gurotena, ez ditzu, Nigo xot piperra jo, Piperra, Nik eso. Ez ni ordan, akorde naiz, ez ditzu ja, lehengo klasia, nostian, apurtxoat, lehengo abestixak, apurtxoat, ez dakitzu? Ekarri, guztain zatzun, 4-5 abesti, horreik eta ateko. Akorde naiz, ana erketan naiz, txabal. Ez dakit, 2 hilabete klasean ana erketan naiz. Trivium, Disco Shogun, Down from the Sky. Hostia, eonai berriz, Kompazio irua. Hau bai, eskerri asko. Katimanta hauek zeintzuk dira, esatik. Baina, bueno. Listo. Eskerri asko, Wilson, eurra. Oxe, hau Twitch-olaek. Iru matez egin mitjazin enauketauko baina. Oin problemiek zezaten nahi gitxian. Janei burujun etxezide eta. Tribeurekin faitzela, baina ez da gize zeren alirak egiten noa, ez? Hori eta luzin horrein, epetzaio zula lagunetan. Esan. Horregin hartu nintzen. Tartean usteo toker espanau, Trim Show noia dauz grabauta ja saspizokak guiarra gein da kriston zeak eta ana hartu nintzen.
De la ilusión también se puede vivir, eta... Hostia, baina orduan ikasi nahen gero... Zesan drop. Osa, afinazioa bajaikia eta abearekin ikasi bestela, buah. Bai. Broken Legacy, habia komposizioa talego azkeneko galdiri zingok. Tan nahi jesuat galdera hau da, ni usteat espezialki interesantizitela bi pertsona daudenin, galdera hauetia. Broken Legacy zerdek, demokrazia ala diktadura? Bota. A ver. Erantzun. Nik uste joa demokrazia badokela. Demokrazia badok, danok xaku apur bat iritzi xamunteko aukera hoi. Bai. Bota ire... Ez, ni guzti zauduz, niau. A ver, segun zetako, ez? Osa, eta ez da diktadura dauz, hori, segun zetako, batzuk, que tiran más del carro, beste batzu baino, ez? Adibidez, konponiteko eran igual apurtxoa diktadoriak, etxe xa, guga. Zati, gugatoz honekin eta ja hau holandok, eta... Eski hola dok. Ez, dok. Eta beti esan xu, hostia, venga, biga... Ez, askotan zaie dekela batxe, nik galdera batea pixket saltziatik, baina batzuten izetealako rollo anizartzeat. Adibidez, Joseba Irazoki eta lagunaken, hor Joseba Irazoki gaitze egitak itxo, ez? Hori diktadura bat, entre comillas. Baina batxe, askotan egixe goztia, talde isedanetan pertsona bate egitzeik, ez? Komposatzeo pixuk esena, kasu honetan igual bizeate. Orduan, normalaek batxe zuek erabaki hose gartzeko orduan pixuk ese egitzea, ez? Hori diktadura baino, broman elegek, ez? Ez, alde hortatik nahiko... Nik uste joa, bakoitza rol badakola, ez? Begual, gu konponi hoitexu, baina adibidez, ni kontzertutako eta, eske, etxua lotu inoiz ez. Osea, zero. Eta adibidez, atxak baixaok ez, hostia, ni mobi hoiten hau, berbait etxua tonekin, bestiakin, hostia, hori be, hostia, eskerketako hau, eta... Bai, guk dakunaga, osea, gauza hori nego potra ondixaga, alako txea, gu nego potra ondixaga, daneako. Eta bastante konponitzen dula, eta seak egin dula, baina beste daneako, hori. Ez da diktaro izate, baina da, eta askotan, sarra jundi gurekin, baina hori, askotan, adibidez, aitor ez atxa bada. Que tira un poco del carro Broken aurrea fateko, ez? Kontzertuak lortu, hostia, bestia, eta... Ez, diktaduria ez. Azkenean hori. Danon artia, baina azkenean betiko batzu balan gehiago batzen dabe. Baina, bueno. Vale. Teknika atalea sartu bat jupixket, hasi gelazteia gitarra eskun hartu berko jauste. Leleo aldetiko izutena, a ber, rutinai bat guzti, praktika rutinaik? Nik ez zebe. Nik bez. Ez zebe. Nik beti... Ez hauten ez, egizton potrandu jaga. Nik lehen bai genuan, lehen asko joten egin gitarria etxian, saioan geho berrizu ez ditzu, etxea jau eta beti izan hor, zehoz berrixe ikasi, mitiko, zela hau, Songster, bai. Tablaturak eta, izuan lehen, etxea jau, Megadeth, edozein kantu sartu, eta tablaturak irakurri, eta hori ikasitza zukanean, bazkenean. Igual ez duk entrenaitia, baina gura hoz, beti zabitu horrez. Joten, ikasten, figura barrixak, eta horbe belarrixa egiten duk, guztuzuet horrekin, ez? Eta on ja gaur egun, ikasketak eta zitia, kompromiso gehiagokin, praktikamente lokalian gehaketan. Bai. Lokalian, o, ia zehose grabaitea jarte zeanean, ez? Nei gustatzen txabe, etxian nagoenean, eta hor, tranquil nagoenean, orduan jarten ez grabaitea. Ez dago tenian beste zereginik, eta denporiako tenian, jarten dut katxarroa, eta hori azten ez tokete egin, lehenengo igual riftxo batin, eta zeskaketa osten gorputza, eta estrukturatxo batin. Eta gehizin bat hori izango zen, nire rutinatxoa edo. Ja maz tranquil hartu, eta 3 ordu izan bida badea, 3 ordu ordena hori parean. Baina buruak hola apur bat geaketako eskatu arte. Bai. Baina behantza, lehen hau gehixau. Lehenengo diskoako, doara ziera inena, orduan geixena.
eta hori, ikizaten, etxea jau, eta saiatu gauzak etaten, igual hori, bestixak ikasten, eta bentze zehozetan, ibili, orduak sartu. Baina gero hori, gero eta gutxiu, hori, benteke Mexikoko urte hori, gero bueltan hau bestia, toin ibili naizela eta nabiena da Brokeneako. Osea, Brokeneko tema bigarren disko ontako ondo, hori jotake. Hori puliu, ez? Hori puliken, bai puliu, grabaketako, ja grabago ebela, grabazioako atze orduak sartzen, baina orduak sartzen, horik, abesti barroni joten, eta dana, gero estudizioan redikulua esiteko, basikamente. Eta hori, hori ensaiotan, eta etxian zehoz, Baina geixen nire kasuan meintzet, hori, Broken bigarren diskoa behira. Bueno, hemen txatin, por cierto, lehen bigarren suskripzizue botazikena Aimar izendek, Aimar Metal, Junprodeko Aimar ikusi gatela bideoklipak behakin indeuztela. Bigarren diskure behakin grabau zenuten? Zein, markatu da, bideoklipa bai. Diskure behakin grabau dezua, eo ez? Ez, diskua bigarrena grabau du, Chromaticity estudizioan. Pedro J. Monge da, Valdemarreko gitarristia eta baita esan diga Aimarrek Broken Democracy. Lehengo galderatik. Eta atea solarra, esateik. Aha. Hemen dagot. Eta Mikel Mexiko esateik, Mikel MXK, imaginatzen Mexiko izango dela, pasan garaian metalero batzuk egoteko. Hombre, tartean behin metalero egote, ditu gaina nire metalero izen da, metalai nik uste desente espazio batez batela, baina bueno. Eixek beste arlo batzutatik intentatzea dela jendik hartzia. Dana ez izeteo metalak gora eta beraz. Dana zatia ez izeteo. Oidek. Zuen teknika favorituk, hartu gitarra da pixet aitzina, ja. Venga. Teknika favorituaz esaten duk, joteko orduan? Bai, entzuteko igual de gauza bat asko gustatzen egina baino ezin dekela jo. Baina bai, rollo jende asko adibidez bendina, esatei. Adibidea jartzeko. Ni, bone kasuan, Gustavo, bai. Gero, etxat ondo urteten, ondiokan segin, baina beti Gustavo txate honek, pitxarmonik honek. Horraik. Horrek, sartzea, eskinadan sartzea lako txepi, zaratak eta enaiz oso zea, abilozua ikasten jabik. Jane aibez, teknika beti Gustavo izan txato, niko... Vale. Adibide moura. Adibidez, joteko orduan, beti igual, ez? Geixau botaten dut ritmo lentilloak eta, ez? Bai, eta baolako txesea, ez da... Pitxamonek, eta ero... Goirak iten xoke, ez da... Zea, dogela goira máximo. Nei horreik adibidez, eskuatik... Gustavo, eskuatik zea... Ien uste, tapina bela hostia, baina... Nei adibidez horlako txeseak. Zahatatxuak. Ni nomás... Askotan igual Brokenen baxaku rifak hor oso askarrak, hor kontzentro eta jotekoa, eta gero guztua joten dute rifa betituk lentuak, ez? Rollo bajo silauliko bersiñoa joten gen, ez? Aitama... Hori jotze uste, Bai, jotek isuan. Tropeaute o nola? Tropeaute o nola jotze uste? Bai. Bueno, gu jotexu drop ben jotexu. Zin afinaitexu gitarrak. Eta orduan zela tono bat bero bakarri doken, gurian jotek izuan, baina, hor... Imaginatzea deste ustela jakingo, baina nik gitarrekin etxetan zuzeneko kementu itxen, intro ezela beti aita ama ibiltzeiat. Iruditu zeitek intro funky hori dekela, kiston zea, eta repente, kiston rifardu, de hecho, hemen bat zazpizuka gitarria. Ai. Justu, basikamente hau biltzeiat, Jousilouli jotzeo bakarri biltzeia, rollo. Dropla eta... Eta beka. Bai.
Brutala, es que temazo, jauzi brutala dituen. Ba, deseakua hor, bi CD horreiuk historikoan, etako. Bai. Darri danak ez, beti xakuai rollito hori hor. Hmm. Hola, buruakin gorpuz dana mobiu, eta... Holakoa mola izatake. Eta gero entzuteko, ez? Ba, igual riff, melodikuak, holakoa asko gustatzen, bi ahotzeta eta dianak. Meia joteko orduen ja beste gauza dok. Ez, ya lo más gitarri beira, konzentrau gaber, ze doke... Bai, besti tantaran, jotzeo ilegelak eta olare bai, ez? Belan, Oidot. Ja disfrutaiten hor. Aimarrek tapinaren testa eskatzei da nere urrungo galderidek. Tapinaren testa, a ver. Tapinan testa. Bai. Ba, tapinan testa iretako, oza, denek... Ez, pixo. Hostia, tapina. Fua. Da, a ver, aurruna atzu usteak esan ustela, tapinekin espaziate animatzen, nik nasioa tapinek ema uste, baino, espaziate animatzen rifardoaren testatik konbaliatzei zuet. Ni bestela, tapina, oza, ustot dala ikasi neben lehengoa, bai, lehengo teikua holan dakotena goguan, eta asko isa bestakit. Ba, nikolan lehengo, ne kabuz ikasi nebena da, ba, ja, disko sarra hok, Bullet for my Valentine, diskoa The Poison, eta temia The Poison nokela... Zera aztez, bai? Holako ma tintura zuan, eta arrastria gintia holan, eta... Bueno, vale, ondo. Torrada dok, baina lehengo taikoa ikasi nebela hori eta sin más. Ligautxo bat, tapin, tapin, niko... Osea, fácil, sencillo y para toda la familia. Aprobau emate hau. Venga, va. A ver, Peio, oñi. Hostia, nik igual rifazo bajo koxu bat, Rifardoaren testa naxoek, venga, ota. A ver, hemen be... Itxizate, Venga, Exodus of Autonomia horreko. Bota gero jau bigarren agotza, baina. Buah. Bueno, hortik zira. Chapo. Bada, irire aprobau de lejos. Bai, hostia. Broma aparte hori jotzie, eske, tapine, berez estek zaile, zena eat. Eske, arrapatzie zea ez, baina teknika bat oso biztozu ez, da hori, gitarri jotzen urte bete ikunin da tapine jotzen ikiztean pentsatzea izela el puto rey del mundo. Orduan, nik hau sartzeat hemen, ba hori, gitarra friki nerd mundu horren erakusle bezala en plan de tapine jotzeo gai ala iz, festi jotzen, hola, sinaz, nere txorra ditu. Baina rifardo, de puta madre, mola hauzik. Ai. Hori. Pisket ja tekniki alde bat alako jau, alde bateare ez, baina geixo sartu batzuk soinu kontukin. Ze erabiltzezu, ze ampli eta ze pedal? Oi. Bai, ni bukatu, nik samura niako, oza, movida gutxien dakona ni naiz, oza, nik dakoten gaur da Black Star bat, formato combo, eta jazta, válvulas eta Black Star bat, eta jazta. Eta pedalak eze bez, oza, Black Starra dakotenatik, Bi kanal dauzke garbita ilun, ilun, garbita zikin. Dakot kanal bat garbisa eta gero bi zikin. Eta bi horrekin me apaño, eta jazta. Vale. Zati nime gero, zuzenetako eta ez dako tolan ez solorik ez bez, oza, nik bi kanal horrekin garbisakin eta zikinakin, nik bat da sobra. Ahi, Peio? Bai, nixakoa, bueno, ni beti bilin hau ez, hor, amplixa beti gama bajuak, bueno, inoiz ez dut hor dirua ondo jarri zehose honetan inbertiteko, baina, bueno, oin behintzen dakotenakin bastante gustoa. Xakoat, kabezala randal bat. Hala, hori iguan, Dimebag egibiltze ziana... Oidok.
bai, transistoreta, orduan, 0 balbulas, on-off eta garrote, ez? Apur bat eguen baitean fokauta, ba, hori, osea, garbixak 0 eta dana zikinea jotea. Eta gero, ba, pantaila marxala. Eta gero, oin, azkenengo urtetxo bat edukiko dau, erosinen pedal bat, hola, ja, digitala, pod, bai, Line 6 uste duzio daukela, pod 500. Handak. Oidok, Line 6, pod 500 X. 5.000. 500. Oidok. Eta horrekin guztua, ez? Azkenean beti berdina, hasieran salseau eta zela funtzioen ondo ikasi arte beria esa. Baina ja behin ikasita. Eta hori zebiltzek, efektotako ebiltzek, ala soinu erekore atatzesok. Lehen itenuan jarri amplixia garbi, eta pedaletik baia pantalla bat, kabezala eta pantalla jarritia distorsioakin. Baina azkenean, gau, hemen beste kabezal batetik pasaiten da, beste pantalla batetik, txapuza. Eta oin, momentu honetan, nabien egiten da bakarrik noiz geita eta efektua geiketako, batez be garbirako baita, eta ja zikina amplixia jartexo. Randalak. Vale. Momentu hola guztua inaik. Eta bueno, gitarria be hausi xokoat. Din bat pia unoan, baina apur bat gama media dok, ez dok gama alto, baina bueno. Ia itxuria eta hola be guztain txataken, eta... Gitarrain geixo aurreo sartu bat ju, espezifikaante. Baina... Vale. Bai, lasai. Hoi galdetu goizuet, ze teknika kostatzen zauzten jotzie. Bazio teknika bat ikasi nahi izan deuztena eta... Ez deuztena, hostia. Hau zaileek. Zeui pertsonalki kostatzen zatzuen zehoze. Hau dek zuek sufritzen ikusteo, ezin, maz. Hendik hori nahi. Ni bentze zui pikina. Beti gure zaizua. Nipe iguala pentsaien egin. Zui pegin puta hori... Baina, hain ez ikastia. Eta betu hasi naizela behin baino geixotan, ez daitzun figura tartu eta benga suabe ti, baina ez dago pazientziek. Eta ez dago... Ordiogan ez da... Berez, ez tek hemen txuluna jati, baina berez ez tek hain teknika zaile, tio, en plan... Trukue harrapatzie... Dana trukua harrapatzie ezelaek. Baina, azkenin eskuen zehau ezelaek, en plan... Yo, claro, Oidok. Baina azkenin izatea, nik hau etxeiat, baina bere garaxen hartu nialako rollo superpoliki, YouTubeko bideo, azkenin batxe, jartzea ju ikasten askotan, beste gauzekin eta kantukin detare bai, eta igual ikusten nahi gatuken bideu ez gainona, guretzat pertsonalki igual ez gainona, guk bagoitzek pertsona bagoitzek bere era entenditzen jugula gauzek eta hori, ez? Baina nik animatzen zati usteet, atatzea ze oso guapuek, zuipikin ejotzea. Poliki urteten dago, baina... Ior ondo abil, bai. Baina ja azkarra aztea izenean, hor. Bastante da hor. Joder. Oi? Baina, ia aztea izenean azkar, ia txapuzea. Hori dana bezala metronomo, eta poliki isotzen jun, eta bai. Eta baziok... Tutorial ematin biakok. Zaiat, igual lingo jat egun emate, baina eske tutorialak inja bizket, nekau bezala initxian tutorialak egiten. Gin maz, Ama bi uste jaten ditxatela momentuz, eta, bai, eskadidez, jotaken tutoriala igual 50 ordu sartu nizkoan, igual gehiago, eta bere 1000 eta piko ikustaldi zeuzkek, eta horrek pixkat betezen atxik, baina ezke kiston pereza matezik, gehiago egiten aztik. Adibidez, Mari idatzik ezago bat, tablatura danak idatzik ez solo eta guzti, baina ematezik pereza bat, grabatzen aztik kantue, rollo, kantua zida, ez que zatea, porkulo hartzea, porkulo hartzea, eingoik beste bat ematek zi, eso. Baina, igual egun ematen hasiko nahu, bueltago nahu pixkat. Alare, ez nik egingo zuipikin egon lako zean
Olako lekzioik ez dikin emango, ze hori pasiok. Inglesez o erderaz de, baina YouTubeen ja baukek. Nik natxoiat nire inderrak eixo, berriz jute aldi manau YouTubeko tutorialos eta eixo zentra honitxean, hori euskal kantu, euskal rollo, ez? Azkenin hori falta. Hori falta dalako, zan nahiat. Bertako, ez? Aprobat laguntza, azkenian laguntzia dok, ez? Horiek, bai. Matematik ikastiagoa esok eta etxaok. Horiek. Sartzeitzuk gire bideo bat, eta gitarri. eta eskerketan do, ez? Hor. Igual, Sausterren ez dauzen tablaturak hor, ja YouTubeen hor, igual peña joten eta... Hor hasieran, gitarra ikasten azten zabitzanean, eta ez dago zunean diogan belarrilik, eta horako txauza eskerketan dira. Zateik, Mikel MXkak Broken Legacy tutorialak, eta nahi galdetze zigen ala zuei. Tutorialak? Ez da egit demanda larrei dauen, baina. Ingisuan, hola playthrough bat, ingeben, gure kantu batena, ez? Mitiko playthrough edo. Zuan gu estudioan grabaiten eta urte den duen ikustizua dokela gitarria, ze jotetxun urte den dokela. Zensuak biziri da, unzean, bueno, bai. Ba, dok, videoklip, baina dok, ez, ze joten duen, etxau beste historizai. Behinutzek intxoskun. Bai. Sufrimendu egin segitzen, pixket, pasiok zuen kantuten oinarte, geixo lehengo diskun, ze direktun geixo lehengo disku joko zen duten. Pasiok parten bat, kontzertu nahi zatela jotzen, da ja, parte hori ja burun dauko usten, plan de, ostia, mentalki preparatzen azte zeaten, plan de, hemen dek, basitorrek, dauko uste lago parteik. Baixatok. Igual, nik uste xuat, bueno, bai, lehenengo zedian baixauk. Eta ez maz... Bajoizak. Eta ez maz esate joan, kontzertuan beti, nei toka etxatak esatia, eta kontzertuan beti diferente joxuat. En plan, inoiz etxua jo, zuan tapin bat. Efectivamente, justo tapin bat, dok. Zela, dok, amets galduen eresiko tapina. Ja, preidoneko, ton, bere, pam, pam. Eta beti joan, zela, dok ez? Más o menos, dok. Pam, pera, bara. Hori tapina, ba. Bai, joan. Osa, rollo horta. Bai, baina diskoan ez da golan grauta. Vale. Zuan, berez, dok. Do rollo holako, ez? Osta handi golpeak. Bueno, honeatik etxu goten. Direkto eta nola. Da, ikasier, bau egola parten bat sufritze gena pixket. Jo, sufriu, ez. Sufriu, eo zaile, eo txaiat. Ez, pentsaien nabile. Ez, ni sufriu zaila ikiarren igual ez. Geixau, zatenei, pasau izan txat, espot ondo entzuten, igual batzutan dako momentu, geixima lokalean, zuzenien eta ja ez, baina geixau, pentsaien de, hostia, laugarren bueltiak urrengoen ja kanbixua, to. Osa, no de, batzutan egin lapsusak de, hostia, bigarren, hirugarren bueltiak, noiz dator, kanbixua, estribidua, grande, hostia. Ez, baina bestela... Ez. Lo único, rapurtxa nervioso, justo lehenguan, diskoan hor dauzat, akusatitxoa garbixian, osea, arpegi bat, osea, gilean... Hor, naia, lau akorde txosea honek hor arpegioa egiten, eta ez da ditzu, hasieran bani bakarrik, eta arpegioa, eta hor den plan de, hostia, dana, que suene hor garbi ez, de repente suena king, kang, o... Ja. Apurtxoat soiaz horre ginen, de hostia, de... Horre ez, transizio anak ondo iten duten, hor apurtxoat, tensiño puntu... Bai, faioa balde maixeok ez tokela disimula. Bai, hoi da, estrofan, hostia, metedura pata, no se sabe, ez da
Ja, baina bat bakarrik dekenin ez. Putada bat izitege, bakarrik jotzie, Bai, bani bakarrik izan nahi zenean, o igual hasi daiz lehengo diskuan hiltzeko jaioak, hasian introa bani jo izan dutenetan, ze horrek. Ez da la saia joteko etxat saia egiten, baina beti hor, nerviosumon puntu eide, hostia, gitarra ni bakarrik nabil, se pasein ba, hostia, se va a notar, ez da hitzo? Bai. Baina hori, eta bestela... bestela hona ez dako beste xeik. Pitido bat uste da idala sartzen pixket, irezeatik uste dala. Ya está. Oinola galdera grazioso pareat ingo izki usted. Ez que, hau kiztona, hau bestian, beldi. Gitarra ona, ampli txarrakin, ala gitarra txarra, ampli honakin. Ni garbixakoa. Gitarra ona, ampli txarra. Bai? Bai, zatik. Eta igez, ez, pello? Ni gitarra txarra eta... Ampli ona. Eta amplixa ona. Ez, ni konzitxako gitarra ona, ampli txarra, zatineria balmoak ampli txarra etxoatu eraten, eta bestian abaten zuen. Ez. Eta... Jode, etxixat. Aimarrek esateik ampli gitarra baino gehiago dala. Bai, ez. Etxian joteko eta sonido etateko hortan guztu izadoz, Ampli o pedalera edo sound bat, beti le vas a sacar chispas. Eta hori baino dana, nik uste gehiago dala norbean joteko eria. Osea, norbea. Gitarristia, zenbat eta... precisoa oizan, osea, nik uste dana hori dala. Zatik, iglen berbaien ibilez, que si gama media ez da izenik, netako hoi ez dako zerikusirik ez, osea, osea, ona balin baiz, eta joten abiela, si no zerdeaz, zaten nahi hoi pasarein txatak. Osea, hostia, bisoka, eta nik uste que depende gehiago del gitarrista. Oin, nibe amplixa gitarri baino lehena. Vale. Bai, eta nire kasu home, ezkin nik seguaten gitarrak, ez? Oin arte ibilina joten gitarra batekin, xaukela urte pila, nire lehenengo gitarra elektrikoa regalo onzteina. Eta ez mazuen gutxi erosixu bat beste Jackson bat, itxuriatik esaten erako, Nikolako bat bisu bat. Eta gero ja da, azkenean ikustixu bat. Pastilla batzu, gano asko pastilla batzu jarri eskeo, eta amplixa, gano asko galdin badaok, ni horrekin guztueneak. Eta nik horregatik itixu da postu beti. Ni beti, ni hor pasein dala, lo típico, eske, gero depende nik uste oto, ez da ja formakuntza, ogereia depende norbea sema moviudan, semat irakurri hauen, semat ikusi eta semat probau. Zatik adibidez nibe hori, boin solarra hartu horretik ez borra, azten zapurtxo bat indagando, hau, bestia, comparatibas, iritzixak, ez dakize, lo típico, ez, azkenian dana YouTubea, oza, nik uste YouTube ya, dato, sin más, cultura general, ustot, Google egin batea dala el segundo buscador más usado del mundo, osea, YouTubeen dana hau. Eta azten za YouTubeko bidixotan, eta hor, que si egurra dala, ez dakize, egurra hau, bestia. Hostia, gaur flipatzen dira. Beste bat, Hoi, ala hori. A ver, beste solo bat, iru. Gaur, apaltza jau. Yo komisinako, Bueno, justo gana oin geha unauk. Ai. Puta bo. Ezkerrik asko Alan, bertzi. Hori, haitxan amplixe gitarria. Eske, azten za behira eta, que si egurra, que si kaoba, bestia, ito si flauta sasako iztoi xauz, eta ez da izatik egitzen honei buruz barreketan. Yeah. Bonilla, igual, ontaz aparte,
tema igualatik, Nik bai igarri izan dutena da, hostia, ni nago oitutan, ne klavijerota, bueno, olgura apur batekin, beti, antzako gitarra edukiotelako. Eta bai de gisa beste baten gitarria probau, Hasi afine joen, eta esadizotela, buah, si hau dok, es otro mundo, ez da ditzu, baina, bueno, olako gauzatan igartzen dela, Gitarra on bat, ondo pautako bat erosio, Eta geho joteko era, baina, bueno, nik uste dut ja oitxu naizela, ne bi gitarra horta, eta hortik enokela mogiten. Ja. Azkenean hor komodo jotezun, zeo zaito paien dozunean, Beste bietz bat eukitzeko aukerie eukiko aldi mazen ugeta? Nun da zeatik? Haude galdera grazia zue. Beste behatz bat, beste bietz bat eukitzeko aukerie eukiko baldima, jode. Beste bietz bat eukizkeo nun da zeatik. La hostia, ja, adizputin liain auk. Hostia, gitarria joteko? Hombre, beste zertako esatin nahi baldimak jakingo. Igual flauta bat joteko. Bueno. Nik argi eta garbi, nik eskerreko eskuan jarriko. Nik eskerrekoan. Eta urrengo bat, hemendik. Bueno, aldokela izan, Igual aldok izan, hemendik urte den doken bat, ona. Nui be guapo emozuan. Rollo, ulako beste piat bat, Hemen goixan bueno, joku altxok, Nik einoan ebaliko, ni laukin ekoa eta sobra xakoat, eta... nik asko jota, eskerrekoan bat geixau segido, guro kenian ikia, tipiko, zela ituko naik, izen teknikoetan lagundin biakok, sartzen do geniaz, tipiko... Hau. Akordia, Akorde... Kasu hortan, tercera mayor bat ustea dala. Tercera mayorrek iteko batzutan osatzakela, ez da ilusiako... O brokeneko, zea joteko, Hortako adibidez... Hor adibidez, bigarren diskoan dakurrit bat dokena... Gabitzena jolazten denpoanean, zea honekin... Melodixa, horrekin, sei zazpi, trastiak eta... Goiaz aldaketan, tonika esaten da, bajo, grabia... Lau, 0, 2. Eta hor, ja, urrin gaketen txako. Eta, kasu estremo hortako adibidez. Zateko hori soka bat bajau ya no es una opción. Es una opción. Aimarrek esateik, melodian bat biok batea jotzen, tipo harmonizauta, dago aprobetxo gehiat, zerbeza baten bile juteko, eta zuek, favorez, entreteniu jendie, ontsen hau, minutu bat, asko jota bi, ontsen hau. Baso jo, ez una dana? Bi vueltatxo? Bi vuelta. Osa, esateko estrofian be haxu jo. Azte gaiu eta nire. Ben. Odo den bani arrif iguala jo bizu. Zikin vuelta bat hau batea, eta bi vuelta hau batea, eta bi vuelta bi hau batea. Zela? Ni sartu guna. Hemenik ikia joko txo.
Zeoze. Ondo, ez diat dana atxu, baino, earki. Bueno, Jende asko, hor, mando. jende asko ez dik aldein hasi ondo. Bueno. Ba, ja besket gusto pertsonaletaz hartu batzuk. Hemen, kaldera, batzuk errezago ditu beste izailuek, pertsona bako itxegire batzuten geixo gutxixo kostatze zigok. Orduan, galdetu gizu, lehenengo talde favorito bat. Buah, eskolako galderak zai gaituk, Ja, alaek, bai, zei. Nik argi jarri. Bai, Bai. Ba, favoritoetako bat, ez? Bai. Nahi baldimak geixenez iru esaten utziko egustet. Pues ez da favorito nago. Osa, nik beti geixen entzun izan dote nago, osa, de los que mamaba zeratan, ni, bai, bat de mis estadios nire bat da aseilai dain. Osea, netako artian bera, referente eta esautena, nik guztot hortin atorrela, ni esautena metalkoreko strukturak eta egin dutena, eske nik guztot, eske hortin ator, eske hori da... Grupo hori guan kantantik zeuzen liauziala Zikarizue Andria katzeko... Bai. Hoi da. Ez, badia referente en todo lo demás, hortan ez, en todo lo demás, referente. Ja. Kantanti, horrek, grupu ezikintzei, baina, grupu kulpire tipu zunbaute gotia. Ba, ez, de hecho, gero resura, etorri bihazian, izan aurrek urtian oindala bi, eta azkenian, horreatik, karteletik jauzi zian, gero. Baina bai. Da, ikpeio, zein esan gauka? Bueno, eske nibe hoxe, nibe epoka egukizu bat. Ba, lehen be geixo nituan trash eta ez, entzuten joa Megadeth taulako taldiak. Dana, rollo amerikano eta bestia, eta oin ja azkenengo urtetan Euskal Herriko bertako musikiakin. Osa, es inglesez eta doken danai, boikotez, baina ja ez dut hain guztu hartzen, ez, lehen hartzen duen moan. Eta hori esango zituan, Euskal Herriko batxixat, naiz rosa edo esango nuen, hola, zedia, hola, ez, kolaborazio eta musikalmente dokenakin, igual horrekin jatun. Vale. Zeus esatiatik, fango nok etxea, eta esako xoa, puta, esan minuan beste grupoa. Naiz rosa, Mikel, hori da Matchet, Jouzi Louliko Matchetek, Jouzi eta gero intzun beste proiektu bat. Vale, eta diska favoritoa? Edo bat? Edo hiru? Niko beharri jarriagot. Bota. Etxe, tío. Buah. Nire abentze beste favorito horretako bat txikillatik eta ez da itzu hartu hotzuna eta venga ba. Osa, zuri hau da. Hau ustein zatzu ez da itzu, de hostia, Osa, nik recuerdo sonagot eta buelta asko emuntza Trivium ascendanzi. Diskuai. Ikpello? Ba, nik ingo xot oin gutxu urtendoken bat. Osa, en bukle entzuten abiena, eta dok, lukieken barrixa, inabik, en bukle. Lukiek bi. Ba, oso ona. Bai. Eta gero baita, turnestailek be tasuan oin gutxitxo zedia, eta horrekin be biziauta. Habia, kanporuntz botatixo bat, baina oso ona. Petzaitzat inxuaila urtetxako egin ez. Barrutik urtetxako indana inxuai, eta txapo. Bixeta. Asuri beltzak, esateik, hau usteat oinatiar kontu ditukela, esateik, Gabon, hone zer dituk, araotzekuak, ze taberna aukeratuko zebein, zotz edo urrintxo, ni eltziakuakin geaketan nok. Ai. Bai, gatzak, eltziako taberna onduan gatzak, Justo, nes, lokalak beko pixuan geaketan dira, eta hor goixan tabernia. Koitza. Bai. Eta Aimarren diska favoritoa Caribe Mix 2004, esateik. Atxa nahi izango, ez? Atxa kolako zehose soltako iso. Ba, 2004 buena añada, buena añada. Hostia, eta hain bepentzai jarrika, solako... Slaok. Count your blessings, ez? Zedia hori asko mamoixu.
Bring me lehenengo taiko, lehenengo, Bai. ustez, gaukela, urdina marrazu egin da. Bai. Fuah, fíjate. Eta kantun Pina bat... botatiatik, Bai, lasai. Eta, on ja, el trio Calaverako azkeneko galderie dekela kantu favoritua. Ja, kantua ja, saia. Favoritue, markau zauztena... Kortatze ustena... Ni botako xua, ba igual oin entzuten jabikenak, Adibidez, bai. Oin... A ver, Bogotaik, Ni pentsain nabil, hostia, eska besti bat, xea... Venga, ba, ni botako xoat, ja, ni en plan melankoliko, lehenauko holan, favorito, behintzet, akorda jena ez, hasian entzune benetik, eta ja, hau, eta enbixuat, joteko, jarraketeko, azailai, nik esautu nioan, olelien honeteko entzune bena zan, temia through struggle, eta dakon, ez da, esauketos, baina, dakon intrua da oso, kolako txez, intua ja horren entzutu zuta, eta... ja, direktamente atentzioa ditu nostan, eta izango zen. Zatik gero, ez da, izela jarraketa, baina estrofia da, eske broukeneko, ne, bintzen niki, eta atako hortik asko txupaien, ez? Zatik gero, estrofia be... Zela... Soy broken zan, adibidez. Soy broken zan. Ez, ba, ez da izela zan. Garaio, etakot. Nire kantu favoritua, Etxixat. Oin entzuten jabik asko Poil grupo frantzes bat dok, oin gutxi deskubriu izatena, eta etxixat zedian titulua eta kantuan titulua, baina CD-ko lehenengo kantua, eta en bukle entzuti zuat, tio. Eta horrekin jau bizieta. Ontxe topauko zuat. Pepu Brokenek, esateik hori okerrez banatxio zuen bajistidek, ez? Bai. Esateik, kantu favoritua, Roots fijo. Ba. Ez, ni de palo. Eta Axuri Biltzak segitzeik bere oinatiar txiste internogin, nik musikia txakat ideaik, baina martxa honetan Goiena taberna bakarrik gehaukok afaiteko, eta bere kantu favoritu omendek San Miguel eta dantzana. Puto amo. Hostia. Vale, esan duzte Drop B jotze ustela, ez? Ze kalibre ibiltze uste? Nik 64, uste joa, 64, ama... 64, 64. Bai, sendua... Potente jotia guzti. Ni baina, como hain dela llamada, hemen dakot, eta... Osea, ni be 60 ya, usteot. Eta, zea, finena zen bat, peio, 11, Finena etxeixat. Zuik, zen bat esan dokik? Ni 64. Nik 62, eta finena 13koa. 13 finena, Finena 13koa. Ostia, horretzio, bendini etxeik, Ez, aparte gero solarrak dako Everton puente hau, eta hor beha bendinak aldokin, baina... Bai, momentu honaek pixket gitarra inzartze gore. Bueno, la resistencia etxe ikusiko zenuten noiz baitez. Bai. Hor, baki uste etxebela kaldera mitiko, a ber, zema tiru dago usten banku. Ostia. Markatu. Bai. Lasai. Hori, baki ustela la resistencian galdetxe bela, a ber, zema tiru dago usten. Bai. Ni galdetzeiat, zenbat hiru dauke usten gitarratan. Haudek, gaur egun, zenbat gitarra dauzke uste? En plan, gitarra danak, nahi ditxeat, izen da, marka eta modelo, eta baoitzen prezisuen, nahi jakin. Euskal Herrixen nahi jakin. Dale. Kontu gotaten, nik etxakot asko zeitzeko, nik gitarra dakot. Solar hori... Solarra. Guapísimo,
Bai, modelo este diseñan, 6, o sea, S.6, Purple, Buah. dice. Earra, tío. Salao, Lepo molatzi. Apple Post. Bai, Purple, bai, bla, rollo comercial. O sea, hartu nioan, eta dagot, hau, solarrak, gero, eukine eta kort bat, kort rollo Explorer, baina ez da Explorerra formia, ez da izan molan. En plan, rollo makarria, eta gero eukinean lehenengo gitarria dala ja, zela dituko nahi, Hammer o Hammer. horreiako zea bat. Hammer berez marka ona, gaz? Ez da gehi nik eukinen aintzetez. Osa, asan, tipiko azia, nahi jamak eroste otzuena, ikasten azteko, venga, balau. Txakurra hondiatik. Nik gitarretan solar, korta eta bestia, ez dago diru asko, ni bentzat, 1.600. Zema balitxo zian solarrak, jakin baldi maleika? Solarrak, sin más, solarreko paginan sartu esko hor dago, 1.200, 1.300. Osa, nik dirua hemen dakot, solarrian dakot. Ja. Esatenian igual neire interesaz eziteken gitarra marka badekela baino aztu. Igual, 600 esan bagoan, igual planteago nire, man, 1.200. Baita dauz, Osa, hau da 1.200 nolako bat, eta ja da solarreko gama alta, digamos, ja hortik gora askoatik eixau ez da, no hay mucho más donde... Eta nio nintzen behiro, solarran, eta gero zomaneko, Chapman honek, daokena, atzo komentu egizan horrei behira eta ibili nintzuan, eta azkenian, solarrat kanto nintzen, Everton zubi honeatik en plan kuriosidad, eta oso guztua, nungoz. Erra, eta ikpeio? Vale, banixakoat, hause dok ne gitarra ona, digamos, zela baita esateko. La titular. Bai, hemen egon, 600 baina gutxitxu hau, hause, más o menos horti botata. Gehoixakoat, gitarria, hau, arrasaten erosi nostain, gurasua, baita ire moan, ez? Lehenengo gitarratxo hori, eunda piku zuan, holako, baina, jota guztu ebilixuat, eta xabak horrek trote bat dela letxe. Eta gero erosinuan, Jackson bat, Jackson Dinky dok, eta xabak burua goruntzo dira. Hori, apurua guran eben, rollo reverse headstock, holako katxarri bat, eta horre gutxi, horre diru gutxi. Eunda piku pagaunuan, así que... Nik hoxe. Puto Aimar, tío. Baina, esan dek, ine 600, bestie eunda berrotamar esango jau, eta Jackson azma paudek? Jackson adok, eunda berrotamarreko. Vale. Erosinuan bigarren eskuko erosinuan. Vale. Esatek Aimarreak izton gara izentzik, Pack Fender Scrotocaster, Ampli Warshall 10 watts. Hola. Bai. Eta gero, hause dauz, guatena, gero beste gitarra bat hola erregalautakoa, baina oso gutxi erabilizua. Asier, hori kuarentenan erabilinuan. lehen esatea guneiz ukelelea daukekela? Baina. Vale, finalizar reunión. Bai, ukelele eta biolin bat daiteako dut por ahí. Hostia, bioline jotzen jardunde gala sin más. Ez, biolina beha izan zen, sorentako pari bat, hostia, hartu nebela, bali nebela horra purtsua jolazteko oído, baina, Es que... Sahatia etateko la hostiaok. Eta joteko, vamos, jota zaiak. Broken Felt Gazi esateik Aimarrek. Biako xolako tema bat, itxala partia eta holako... Holako zehoz esartuta. Bai. Beste galdera bat ingo izuet. Ze musikokin ingo zenuketen zuen ametxetao taldie, rollo Dream Team bat? Dream Team? Bai. Ufa. Plan... aukeratu en plan... Bai, nahi degena. Naldimak jarri legetuk
10 pertsona korue da historio kantante honenak. En plan, nahi gena. Nahi ustena esan lehi uste. Vale. Nik irekin, pellito. Ostia! Hortxe xauan erantzuna, Hoi lelengua. Eta bigarna... Betxillat, ez da dinak. Ni botako nioan ja a los grandes ídolos, ¿es? Claro. Baina... Zein bota biok? Hortxe xaut. Ahotzetan, matxet jarriko nioan. Matxet, argita garbi. Bere ahotza, eta abesteko eria brutala petza ditxata. Eta gero ja formazioa izango zuen, gitarra bajoan igual korneko bajistia, Fieldi. Ningo zuan, zeo ze guapo egin. Baterista mogan, eitxe xat. Lars Ulrich, jo. Ez, ni baterista mogan zela zuen hau Lamb of Godeko lehenengoa, el klasik... Zea, txilatu, izena eneko gorean. Baina ni adibes, gitarrista mura bai hartuko nioan... Ni neriak inoto los ídolos, Adam... Kisswitcheko gitarrista principal Adams... J, no sé cuantos. Dokela... Osa, Kisswitcheko gitarristia, dokela puto amon, entzai intxatak... Osa, Kisswitch Engage, beste talde netako... Zea... Klabe o referente mura, eta era aparte produktoriak eta produktore moame, hostia. Osa, de hecho, uste xuat, oker espanau, azailai daineko aztenengo diskoa, beak produzuta, o bentze disko bat, aregin xakoe. Eta pentsain txata, eta tipo katxondo bat izan bio. Importanteak. Vale. Zego falta zaizuen kontzertu bat? Zela? Ikusteko falta zaizuen... Ikusteko falta? Ikustago ziustena ikustia. Jo, nik usteko, Ni bentzet, izango zuela... Azailai dain... Ez. Ik? Etxexat, oin burura etorritzat, hoi esan duzunean, nire gorde hau latzen, herriko taldia, ez? Eta latzenen azkenengo kontzertua ikusik izuan, baina nik esautu bene beniken, ez? Zela zan latzenen azkenengo kontzertua, gurasuei baimena eskatu. Ikusi gian. Eta eurekin, gurasuekin fan da ikusi. Osorik ez egan ikusi, Ez? Ez. Ninakoan, amabi, urrengo gunean, eskola kiroleko topaketia. Nia gaztian itzuan, Eta on ja hori esaututa, esaten du, kuadrian esaten du. Hauko geben, kriston dirutzia, kontzertu hori ikusteko. Así que, a ver. Besta bat, olatzen Resurrection bat. Joatzea bueltaileko. Hori. Gaur egun. Hori bai. Hori. Eta Azgarze bueltau ditu eta. Bai ja. Dok. Iotze boi. Bai. Eta igasier, ze kontzertu eta geze okurritzen? Nik esango neke las típicas, ez? Baken, tonek. Osa, dokela nik ustote... Zein? Waken o... Zea, festivala hundi osetako zetek. Festivala, ez? Horreitako, ni ara einako jau, ez? Adoko lan lo más... La meca, o digamos, ez? Eta ez dela sábado ne montaña xokena. Bai, ez? Zei, festivala esaten dut? Ni festivala fangonak. Festivala nube, zela Odok kontzertu historiko, baina... Igual di, festivalak eba lixozik. En plan, Wakenea esperientzi hori nahi gela. Hau zela, Obstin Extreme Festival, hori esagutu zue. Sonatzezik nahi. Danak... Xiauken bambua etxau kinu. Dikorra gure xofan. Danak txerrixidak rinkore. Hori. Hola, txerrixe ezela. Kriston txarrizatia, Txerrizatak eta distorsinua tope. Aimarre esateik Euskal Metal Dream Team bat. Euskal Metal Dream Team? Bai. Aimarrekin. Aimarrekin a fuego, bai. Nik hor, sartuko nioen Joseba Ponce. Gitarran Joseba Ponce, bai. Eta gero, txexat.
A ver, bueno, kantantia nik iguala mantenduko nio, matxetekin topea. Eta, claro, gero ya, es que segun, ez, ze gitarrista aukeraketan doken jaue musikia be hortixiak, ez? Ja. Esango nio, bajo y batería, a ver. Bateria, hau, esela hau, bergako hau. Ah, Mikel Gómez. Jo. Mikel, Lanpreago Mikel. Bai, hoi dok. Lanprea eta horrek, zera, Children horrek jotzei bat, ez? Eta Childen, joder, etxatik antorten, hoi dok. Hori makina pute, tipo hori, Hoi dok, vamos. Bai. Apague, vámonos. Eta, No, bajistia gure blatxi, izan biok. Inigo Blazkiak izan biok. Hoi likoriko bajistia, así que hori be fitxauta. Dale. Dream Teameako. Aimarrek esateik Lanprea gehi Godosabel, da jazta Dream Teama inda da hola. Bai, ez? Bai, hostia. Hor ya... Artilleria pesado, Broma gutxixea. Borja Minteaga, Puto pasote, amo. ez? Eske... Pasote. Bai. Pasote. Aprovecha behar eta guzatego, zuen top, etxauet top bat izen berri, baino post gitarristak gustatzen zauztenak Euskal Herritik eta post internazional. Internazionala, ni aurrian jarriko nioan, Marty Friedman, ez? Marty Friedman, txikito. Asko txupoixu. Kakofoni ezautze aldeek. Ez. Benetan, Asier? Ba, ez, a mí me quiere sonar Cacophony, ese horrek. Cacophony izenuan, Marty Friedmanen lehenengo grupua, eintziala Jason Beckerrekin. Jason Beckerdek nere favoritotako bat, rollo nere topin bigarren zio Jason Becker. Eta isen artin intziaren talde hori, pena badek oso otxenteru dala grabazizua, eta kalidade aldetik iguel hobi izen legizean, baina benetan Kakofoni atxu izua, ze pasada badek. Bai, Marti gazte. Eta gero, Jason Beckerri ela, en mitiko esklerosis txungau, diagnostiko zaudean, utzintziagan, da ja Marty Friedman hortik megadezea pasagoa. Idazten jarraiketan xok, ez? Bai, oindala 2008 ustea datadura diskua. Osa, ja ez da jota, baina, komponien eta idazten jarraiketan da, bez? Bai, tipu zehazioak, oien ziok, en plan, begixe bakarri moditzetxik, baina... Baina, que sigue componiendo eta puta. Bai, increíble. Pero joteko honek, batxe Marti beak, o... Horiek, bai, Marti, Satriani... Kolaboraien xok, ez? Horiek, bai, adibidez, ziok, azkeneo diskuntziok kantu bat, jotzei bela Satrianik, Kadrigoanek, eta beste bat. Eta Aimarrek esatei bat Valley of Fire hortzaude guel 20 gitarrista diferente, hola makina. Bale, baina barkau, moztu inau, zeiak Marty Friedman esan dira, nere mierdi otatzea, aprovecha eart. Así que Marty Friedman da venga, zein geixo, beste lau bota. Kanpokuak, nekrofaiisteko kantantia, Muhammad... Baina gitarrista, Bai, gitarristiak, bale, bixe eite txik. Kantau eta gitarria jotexok, eta ez bozue ikusi, direktoko pasote. Osea, ne ustez euken gitarrista, hola, teknikamente onena, ne ustez beha dok. Hostia, ez que ni bat nagoen burua, baina aztu intxatak. Zeste txeia zen izan minun. Beste mabalibak bota, Bai, bueno, Euskal Herri maian esaten Lukiekekin hor topeina bikela, Josu, uste joa okela, ez? Josu Simun aurreko aztin elkarrizketa honean, tio, justu. Bai? Bai, datorren bierro isoko jat bideoa YouTubea. Baitu? Bai, justu Lukiek eta Belakoko Simun. Hoi da, nahi petza izan betipua, Artista. Bai. Osea, en blanco gatu nonik. Ez, sencillo. Oso jarrista. Honek adioz beste bat, la infancia hola neko este Van Halen. Duki izan xuat. Mítico. Bai.
Bankalean gehoten nahian deola moimitikoak nikaz. Txikillati baitan kemamau. Eta txikitxako idoloa ez, latzeneko Marti, ez? Bueno, Marti. Nizekoa dor burua, guri idoloa zua, nor. Txikitxak, bai. Eta me bai. Eta Aitor Gorosabel. Bueno. A ver. Nola? Zutagarreko... Ni behintzet ez, ni behintzet zutagarreko fan... Enaiz, sekula ez dut. Ez, benetan? Ni jarraitu asko lehenengo bost ediak. Eta hortik aurrera ja totalmente galduta. Ni sekula etxua jarraitu. Lehenengo laurak buruz, joia urrengoa ja gutxitxo, eta hortik aurrera etxuat asko entzun. Normalin hemen jendik, beti zateat, jendik beste iritzi badaukenin da, errespetatzi intentatzi gatela, baina zaile jartzen aizeat. Bai, ez toki... Justo kontu. Nire grupo favorituen beti zutar, honik. Egixe gaur egun ja, beste gauze asko aitzitxatela, rollo fusion, jazz fusion, de todo, ez? Baina niretzat beti ongogor zutar, tio. Eta oso gitarrista ona ekela, tio. Jende asko ni usteat ez dela konstiente ez dara ze kallo dauken, tio. Igual, zaukean, esango jauze, oin gaur egun, ez dira esango bajaute da honi, baina nahi geixo gustatzen zite hori lehenengo diskotako Gorosabel hori, ez? 20 urte zeuzkenin da espizia muerte jute honi kontzertotan. Bai, ez? Bai, ez, hori, hostia, nik hemen oinatin jo behin da urte batzuk, nik atzenengo aldiz hemen oinatin plazan ikusi nahi. Bale, hori da. Eta direktuan eta ez, eta hostia, bai, mis dieses, baina geho... Ba, ez toki... Ja. Bai, ulertzeat. Ez diat ulertzen, baina errespetatzea. Ba, hola, beste gitarrista bat aipatzen aldi mauzta. Estela ja, justo pertsonetako... Izenak ikalduta nauk. Estela bota grupu, otxegiat. Bai, niko hola asko bentzutxu batuz, azkenalditxo, aspalditxo baten, ez? Da, igual badok beste gitarria joteko beste era bat, ez? Ja, gehiago maz akorde eta begira, ritmo pesautxuak eta holakoak jarraiketan, ez? Eta... Niai pentsaiten hor, ez? Zerio beti zadun dogor, bukatu, elkarrizketi bukatu eta... Ja, hau esan bernian, ez? Bai, bueno, Borja baita, ez? Urten dokela lehen hau. Eske Borja... Txauk asko esateko, puto amo. Increíble. Venga, atala ba... Childraineko gitarristak... Azkenean be, bueno, ni asko rifak be, euren estilotik asko botaxo bat. Ben, bueno... MXL Mexelek esateik Buckethead. Ezautu uste Buckethead. Bai. Bai, baina, ezautu bai... Nik horbe igual, gitarrista mouran... mis dieses... Baina ez dik zehat, ja. Kriston teknika, kriston melosia, kriston zehago, baina sekula etxuat nik, Ja. Bueno, eta Dimebag Darrell eta holakoak, nik uste ya etxula esaten, porque damos por hecho, baina, bueno. Justu Aimarrek esan dik, Dimebag ez, peio, gitarragatik esatet baina igual. Bai, claro. Tiene delito. Bai, etxu bat esan, ja, obviedades, ez da, baina... Bai, ja. Bueno, Aimar, etxula esan, ez? Hor xeaukela be, elkarrizketan hor xeaukela. Nik Aimar esan xuat, Aimar iregin amurte, Aimar makina. A ver, por cierto, kolabora o alde uste Aimarrekin bere, zutarreko... es claro, zuei uste zutar gustatzen. Ni horitzoa planteaien, Blatxi, bueno, gure lagun batek komentau eskun, eta... Baina ez da hor airi amoan gehatu zen, eta inoiz ez du... Por cierto, Aimar, noiz bideo hori baldator, o noizko... Niko gukin atxe ikusteko, tio, kisto nahi zengok. Ni ezela frikixentzat. Atalau bukatzeko azkeneko galdiringo, izet, gusto pertsonalan atalau bukatzeko. Zuen ametzetako gitarri zein dek. Ametzetako gitarria? Bai. Eskau.
Eskauna baldin bat, 40. hamarkadako Fender bat. Eskau, lasai. Ametsa eta. Ni baixeixat. Zein zugatzen zuk? Ni dok, hola, interneten noiz bait ikusi zuaten bat, bai. eta beti gehatu nauk horrekin. Pare basatzak, baina... Zein dek? Botok ESP bat, ESP, Bai. eta xau kustomizauta, rollo, Picassoko, plan Picassoa Gernikako Baina Gernika... kuadruakin. Baina Gernika beako kuadruakin o estilo hori? Xau bat estilo horrekin, eta gero xau bat inja, en plan, Bai. Gernikatuakin. Eta dok, basote bat. Eta izango igual Photoshopa izango, eta ez tok existiuko gitarra hori, baina beti ukizu etor buruan. Dodokela, tagatanin, eta bat ingoz, Bai, eta ingoz. Hoi, seguro. Zatik... Bai. Ostia, nik bi isako bat. Bat, solaran arrutik egon nitzuan behira ja jota behotuta maionez putonek, gitarrak, pasak, ostia, maionesera pasar por caja, baina seriamente ja. Aiaz, oso garesti. Eta, esan zuan, hor gaketan dok. Eta igual hori, maionez bat, eta ero bigarna holan custom zeak, hor lo tipiko, honek zela ituk, arda holako batetxizat, italianoa zuan. Etxia hola, nio joskai, customizabak eta xaban bat, nio apurtxoa frikisa banau eta señor Los Anioseko roioagin bat, eta brutala zuan. Azuan, la hostia. Habe, behitu inuan porae presioak eta abezua, txabal. Bueno, ikusteko politiak, fototan ikusteko politiak. Eta ez, eta holako txatek, eske karriko nian holako txe bat, osea, un gitarrondik, baina hori, etxeko paetan egiteko, osea, ikusteko. Baina, osea, eske ikusteko politiak juk. Nik esan bihar esekoa barkatu, Mikel Cazales, etxula esan, eta ez bainoan esaten, hortxe agetan dut. Hortxe, ja, amaitzen juteo, ze ja, amaiketardi pasauten horrenin, amaiketardi jartzea ordu limiti más o menos. Eta, ja, ze bestela, ostia, 2 orduko totxazo bat sartzemak YouTubeen. Claro, igual, Twitchen formato honek ondo funtzionatzea, ze azkenin, hori, harreman direkto bat, eta txatin idatzi lehikei bek, eta ikusten edituk en tiempo real gure, baina, azkenin YouTubeen de, oso friki etorri berdek, ikustea, eta ja, ordu terdia luze gehatzek batzuta, baina, 2 ordu, batzuk egin ditxea 2 ordu, baina, ja, bisket, amaitzen juteko, euskal musikin eriatik, itzetxien nahiat, bisket. Adibidez, zuek kontzertu lortzeko eta hau igual, kantantik esango zian hobeto, baina lortu de uste lekuten jotzie, otzeitei uste? Bueno, a ver, justo begu gaituk, ez? Genero bat igual ez duken hainbeste eruaten. Ez nik uste, ez dakit, aituarreko beto jakingo, zatik hasieran esan duman guk izan potra handu xagat, eta nik egiz esan, kontzertua lortzeko momentuan da, ni behintzaten naiz, larrei involukra, baina nik, gure kasuan behintzat, ja da, norbean lana da, deiuta, zubiliza topaiten, bestiegin, ja. Deitu etxoskula egin, mobiu inbia, eta baldetu gabe. Mobiu, eta, bai. Gun, asko norbeak muntau, ez? Gu juntainen gareikin eta estekin, eta lortzen du, saiaketan lortzen, ostia, zue nungo ez ez daldekin, ez? Ostia, guk txixat, Gernika guaituk, ostia, lortu kontzertua Gernikan, eta ero guk gurekin bestat, oinatin, ja asko olako txe, gogu bentzetolan gabit. Manaierrik eta ez dauko uste, ez? Ez. Gure kabuz eta... Poioma bebiltzen doke, eskua botaten olako tematan. Bai. Guk geho be, oinatin ja, gaztetxian ikin gizuan, antolaketan gizuan, urtero edizio bat, metal kontzertuena edo, roka, metala eta apur bat estilo horrei, baina beti hori, laguna arteko zeo zer, eta sarreatako dirua emuna estaldi. Azkenien, beti gaketan dok apur baten etxian moan apur bat. Bai. Bueno, ikusten dok, ez? Bask, underground metal, horre fuerte da best. Hilabetero, kriston lana iten, eta hori politia dok.
Hau esatu izua, justo gertu tokaien dokelako, eta gu ibili gaitukelako kontzertua joten hor. Hori, Basque Underground Metal talde hori nahiko garrantzitsu iruditzen ziten nahi pertsonalki zue ere bai, ez? Azkenik pixket metal estena hori pixket batu eta inder pixketen, ez? Bestela... Bai, kriston lan egin zen. Zuek gaztean ez dute zona hau, ez? Gaztean pixket euskal edabide publikotan ez dute zona hau, ez? Ez, eta ez gara... Eta ez gaiako eta gure mura beste asko eta gu baino asko atiko bia dianak, osea... Ba, ez da konsumio be etxu atilen, Buf, Nikolakoak aspaldi ekiza. Bai, gaztea. Bai, baina, bueno... Ez que genero batzu, betikoa, ez? Ja. Baina herrixak entzute xokena, ez dugu, ez da... Bueno, nahi hori... Gaztean musikia... Baita ez, Nik ez diat aina argi ikusten, ez da, Ni besta, Herrixak entzute xokena... Ez... Osa, nik ustot herrixak entzuten dagoena... Zeo segeixau dala, Bai, hombre, argi eta garbi, nibe generaliza binxua. Ja, baina, bueno... Nio aldo salantza eta jarri ez entzute xok herrixak, eura jarte xuaina... Herrixak, gaztean entzute xokena, esango dixuat. Bai. Jarten dokela hor beste dozein kantu eta jota guztua entzuko izuela jentia, seguro. Baina ez urteten bukle hortatik, eta musikia nahi parra, baina gero itxizuen beste movida dana, buf. Zatetik, Aimarri, igual asunto hori asierren ukeleakin konpontzen da, nogen legazi jarri taldeari izena eta automatikoki gaztean egongo zeate. Ostia, baixo eta berzino akustikio ukeleleakin eta, venga. Bartxe, hil norbaitek xaok azkenengo kantu moan zedian, azteintzuk nogen joten eta bukaketa isuen joten, akazi estraineko berzino bat uste xo gaukela. Hori zeinek esan de? Sortzi... Zeinek esan de hori? Hil norbait. Vale. Hil norbaitek, bai, buah. Bastendoko hori behaldoko lau, hor gazteara behaldu, jarri kantu hau. Lehenengo 5 segunduan nogen txuk, eta gero ya... hostia. Garrote. Da, etxakia zehose geixo esatin nahi uste, arlo honin inguruno, ze behar ikuste jeusten, talde metalero, entre comillas, hasi berri bezala, ez? Zenaiko zenuketen, o... Bueno, etxizat. Estenian inguruan edo? Bai, orokorrin esteniei ze falta sakoan, edo esteniei ondo ze etorriko zikoan, edo zeuei ja pertsonalkire, ez da gehiada, adibidez, kontzertu leku sala obiotan jotzeko, faciliadik, o nizertzea, Sala dandara igual ez da gehi, azteko igual samurta izuen gehi, igual bizilea de gehi, oin ez da gehi lehena komuko goten dian honei zela zean, zango zuat. Den lehiaketa honek eta zela zean, maketa lehiaketak. Maketa lehiaketak eta lehen hau igual gehi egoten zan, movimentu gehi egoten zan, bizilea de gehi eta joda, niako naiz, kontzertuak zuzenian botaten zeala. Semifinalak, oia, purtsa klasifikain zianak, maketa lehiaketan, telebiztan botaten zean. Ez da inun zan, TV3 bolau, no... Igual hemen goiena zan, txekiat, baina, joder, kontzertuak grabau jen zen, eta zuzenian botaten zean. Hori, urteatzu, oin etxei be, behintzet gazteako maketa lehiaketan. Kontudek, metal taldeik ez dala jatzen finalea. Claro, baina horta noia, baina... formato geixeuta zabaldu, o kategorisa geixeutara... In. Jo, arrasaten behemen, kultur ekintza hobe nik uste zua kriston lan nahi jesu. Hor, ostegunero xau kontzertu bat, estilo desberdinak, eta nik be hortik musika pia bat ezautu zua. Eta, hori be zorionketakoa hau. Eta gero etxeziat goiena daukeno, ez? Goiena Maika Telebista, grabau itxesu bai, eta... Maika Telebista igual. Bai, etxeziat.
Eta hori beho telebisa egiten dok, eta joder, dokela kriston txoioak. Ja, ez gure metal ontatik be kanpo. Bai. Bueno, hemen utziko jau, nahi usta? Ondo irutzen mazauzta? Bai. Gauza bat ezkauko izuet juna horretik. Nahi diat, zuek zehose jotzia. Nahi ustena. Nahi uste zehose bi hautzeta, eo bestela nahi uste base rifero bat. Nik zuen gainetik improvisau ja zehose. Horregin itxiko jau. Ai. Eta ze jo bizu? Bai, nahi ustena. Nahi ustena da nik intentaba jat ondo sartzen. Baxaixat. Bigarren diskuan, zela zuen hau? Venga. Txoi, kontekstu apurtxo bat, minutua den. Osa, bigarren diskuan gehatua, riff bat, estrofa bat. Purtsa, huerfano ez beti guru izan duna hor, etxea solo o liz, zati bat sartu izan, eta azkenean, kanpo gehatuak, huerfano gehatuak. Vale. Orduan, a ber, zorze urteteko aukeria egun. Vale, zue jo. Hori joko zu, depo anean. Hori joko zu, denpo anean, bueltaka eta... Vale. Zuek segi, Segi. Vale. Es que... Ya, ray de marcha. Eskerrik asko etorri zaten da noi da beste bat artea. Aupa, eskerrik asko daratik. Oi.